Bizkaiak turismoa sustatuko du El Mentón de Fogarty taldearen abesti eta bideo batekin. Titulua Bizkaia naizen guztia da eta klipa honako leku hauetan jarriko da ikusgai. Foru erakundeak atzerrira egiten dituen bidaia guztietan, parte hartzen duen turismo azoketan, antolatzen dituen ekitaldi guztietan, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntza edo diru laguntza jasotzen duten erakundeek antolatutako ekitaldietan eta Elson jaialdian. Halaber, Athletic Klubekin eta Jeskrab Bilbao Bizkaiarekin sinatutako hitzarmenetan ezarritakoaren arabera, kirol klub horiek jokatzen dituzten partiden bideomarkagailuetan proiektatuko da. Bizkaia naizen guztia, euskaraz, gaztelaniaz eta ingelesez grabatu da. Lurralde historikoaren geografiako leku ugariren irudiak erakusten ditu, besteak beste honako hauenak, naturaguneak, kostak eta hiriguneak. Bideoa apirilaren 3an aurkeztu zen, Imanol Pradales ekonomia sustatzeko diputatua buru izan zuen ekitaldi batean. Ekitaldi horretan Bizkaiko sektore turistikoko ordezkariak eta Bizkaiko pertsona ospetsuak egon ziren.